Gauzatxo bat, mesedez, abiatu baino lehen nola aipatu duan Enekori buruzke hori eta aurkitu dut gogoan izan, orain ikusiko duzuenaz, nik enekien ikasi dut nola aste batzu, YouTubeen ikusten ditudan izketaldiei begira, eta hau justu da, Sociedad Civil Navarra izeneko elkarteak antolatutako hitzaldi bat, ikusten duzu hor, Nafarroako armarri borboi koroa duna, Europar bandera eta Espainiar bandera duen, hain zuzen ere, iraganeko erreferentzi partekatuen arloan diharduen mugimendu horietako bat da, beste ikuspegi bat edo, nik behintzat ez daukadan beste ikuspegi batetik. Eta beraiek konbidatu zuten Andreu Pintado arkeologoa da, Nafarroako Unibertsitate pribatuko irakaslea, justu datorren astean hain zuzen ere Irulegiko eskuari buruz berari elkarrizketa bat egin behar diogu ere bai, eta baskonizazio berantiarraren teoria edo hipotesia geritzen egin dugu horretan kontsideratzen duna, proto-euskara edo baskoiera Nafarroa garaian zegoela eta hortik jantzela mendebaldera. Baina berak aipatzen du Eneko, zuetako ezagutzen dituzuen Enekoi errateko, Eneko noizdanik agertzen omen den. Ejemplo, en el año 89 a.C. se concede la ciudadanía romana en virtud de su virtus, de su valor, a una serie de jinetes de la ciudad de Segia, una ciudad que Ptolomeo afirmaba que era vascona, algunos de los cuales tienen nombres claramente vascónicos. Por ejemplo, Agirnes, por ejemplo, Nalbeaden, por ejemplo, Arranes y, por supuesto, Enegues. La primera atestiguación del Eneco que se oye tanto en Navarra es del año 89 a.C., o sea que hay algún Eneco o algún Íñigo, pues se puede acostar hoy sabiendo una cosa más que siempre hace ilusión cuando es en relación al nombre de cada uno. Bueno, Eneko inproduktu atzanten berri horrekin. Gonbidatuko ditut gako mainguruko lauak jarra ditezela auki xuri hauetan eta aurkezpen egingo dut. Bueno, eseri dienen ordenean, ezkerretakoa Josu aurkeztua dago. Bere aldamenean dauna Maili Alberdi da, doktore gaia da. Eta, gonbidatu dugu mainguru honetan, pixkat, nazio gintzaz eta bere lana egiten ari delako. Eta, oain landu nahi dugun bideo honetan, iriz interesgarria delakoan. Bere ondoan, gaizkan, aurkezpen nahi dugu, eta ondoan Ariz Azurmendi, aurreko urtetik ezautzen dugu, alizkurtara da, gizarte zientziaren autorea da, jakinkidea da, eta bere ardura izango da, eztabaida hau gidatzea. Gaia da, etorkizunean, estatus berria, galdera ikurrarekin jarri dugu. Ia ze Euskal Herri mota, irudika genezakeen, espero genezakeen, nahiko genukeen, hortalitziek eukarri ditu. Eta noski, gero pensatzen dut, hori Arizek idateko du, baina izango zuela aukera zuen irizia edo emateko edo zuen galderak egiteko. Idezko argizki. Bueno, eskerrik asko, gonbidapena gatik ere, bixuxetu ditu, etorri berriak, lehenko urtean lehen izan ginela, eta lehen aurre bai, baina beti da plazer bat, eta horako irukoteakin, are gehiago. Plazer bat da, baina ardura puntu bat ere bai, oso lan zailak jarri dizkigute, duela 1000 urteko kontua hitz egitetik, etorkizunai buruz hitz egitea pasa behar degulako 15 minutuko tarteakin, eta horrek baitulako bere zailtasunak. Are gehiago historialari jendea bakin badago, ze oso jende zuhurra da eta ez zaie gustatzen dokumentuetatik kanpoko gauzetan asko abenturatzea. Baina,
pixka mahaingurua antolatzen hasi naizenean, estatus berriaren gaia edo ematzidaten, eta hor ikusten nuen, bat evidentena edo estatus politikoarena, oain agenda politikoan edo legebiltzarrean mintzat badaona ekartzea, baina zentzu zabalagoan hartu dut eta estatus kulturala edo referentzia partekatuen estatus horri buruz ere hitz egin nahiko nuke. Eta seguru asko lotura gehiena horrek izango dugulako aurretik komentatutako zenbait gauzekin, hortik hasiko naiz, ondo iruditzen edo zaizu. Eta are gehiago zehaztuz, hasiko nitzeke igual ikusi deun ikuspegi historiko honi helduta, historiaz, genealogiaz, iraganeko erreferentziez hizketan egitu behar hontan, zertara jo genezaken historiara kaldetuz. Hau da, badago, hor zu jarri duzun bideoan Maria Solanak lokutatzen zuen, resulta casi imposible interpretar las consecuencias 1000 años después. Hau da, oso zaila da duela 1000 urteko testu inguru historikotik gaur egunerako salto automatiko hori egitea, baina era-berean Josu esan du garai hartako jabetzak, leialtasun aldaketek soka oso luzea ekarri dezaketela, ekartze dutela normalean, orduan lotura bat badago, eta gaizkak ere esan du nola gaur egun oraindik erreferentzia historikoei buruzko gatazkak badauden, monumentua jarri, eraitsi eta bat eta beste ez. Orduan, ez dakit, zuek historiara jotze dezuenean, zeren bila jotze dezute, zeren bila etzen nukete joko, nahi zuenetik hasi. Nik aspaldi azkeneko 25-30 urtetan bintzat, iraganera jo idut, gure herriak ukan ditzakeen bere iruditeria kolektiboaren elementu partekatuen bila. Horrek ez du erran nahi, partekatuak ez diren elementuak ez daudenik, baina iruditzen zait, nire bizitza autua da herri honek aukera izan dezala bere buruaren jabe izateko, hortik abiatu behar dut, esan edo zertarako joaten naiz iraganera elementu partekatu horien bila, uste dudalako gure hizkuntza eta kultura, baina gure hizkuntzaren biziraupenerako ezinbertzekoa dela herri honek bere buruaren jabetza berreskuratzea, eta zentzu horretan uste dut iraganeko elementu partekatuek lagundu egiten dutela iruditeria kolektibo amankomun horretan. Eta horrek kohesionatu egiten duela komunitatea, eta horrek nik amesten dudan etorkizun kolektibo horren alde egiten duela. Eta egia erran, argi eta garbi, nik iraganera jotzen dut elementu partekatu horien bila. Eta aitortzen dut, batzutan partekatuak ez diren elementuak aurkitzen ditu dela. Baina hori da razoia. Nik, pixkan nire hitzarratze guztiak kokatuko ditut, ni nator soziologiatik eta hitz egingo dut Euskal Herriko neska gazte bezala. Orduan, pixkat desmonta bengo ditut, oin arte esan dien gauza batzuk, bale? Nik uste dut historia ezagutzea beharrezkoa dela. Nik txuletak arreotzez dituen beste tabla, orduan, eusiamin begira mungut, bale? Eta, arregi eta garri jakin behar dugun dundi gatozen, ez? Nora goazen jakiteko, eta hori, memoria hori euki behar dugu, eta historia ezagutu behar dugu. Estela, lehen Josuk esan daben bezala, ezagutu behar dugu historia gaizki egindako hiek ez errepikatzeko, ez? Eta, kontua, uste dudala, historia bera berreraiki egin behar dela, ez? Osa, oin arte ezagutu dugun historia guztia izan da gizonek eta elite jakin batek idatzia eta zabaldua. Eta orduan uste dut, eta bela historiaren zati bat ez dana ezagutzen. Eta lan handiak behar dugula hori berreraikitzen eta hori berreskuratzen, ze batzuen historia ez dago jasota, ez? Orduan, hori, uste dut, badirela Euskal Herrian feminismotik genealogia sortzen ari diren ikerlari asko gaur egun, oraindik asko dago egiteko, baina hori, ertzetako historia hori berreskuratzeari begiratuko nion, batez ere komunitate hori irudikatzera begira ez, referentzia kolektiboak ez direlako danontzat berdinak, gero eta Euskal Herrian hitzagoa izango dalako, eta orduan, referentzia kolektibo hori begira ere, uste dut, zabaldu behar dugula historiari indikiko dakagun ezagutza hori. Adibide bezala jarriko dut, aste honetan la infiltrada inguruan zenbat
iritzi eta sortu diren, ez, da bataiaren errelato hori. Badakit historian asko zurruna joan garela, baina hain urruti joan gabe ere, hori, guk kontatu behar dugu gure historia, guk ezagutu behar dugu gure historia, bakoitzak bere posiziotik. Torran, ustot asko dagoela egiteko, behar dugu berreskuratu, eta gero transmitidu. Nik agian hartuko dut, Maiek oraintxe bota duen ideia hau, eta ziria pasako diot gaizkari. Azken finean uste dudalako, ez zilegi iruditzen zait, gaizkak planteatu duen helburu hori, baina iruditzen zait, konstiente izan behar dugula, izpide hartzen ari garen gauzak ez dira iraganeko elementuak, orain aldeko elementuak direla. Eta orain arkeologo bezala hitz egingo dut. Historiak balio du ulertzeko nola iritsi garen gauden puntura. Ulertzeko zergatik partekatzen ditugun gauzak, zergatik ez ditugun partekatzen ez ditugun gauzak. Baina hortik aurrera, iruditeria bat sortzea, ekintza sortzaile bat. Eta irizpide batzuen arabera egiten da, hautaketa bat dago, hautaketa horrek suposatzen du elementu batzuk zaku barruan sartzea, beste elementu batzuk kanpoan uztea, eta hori ere irizpide horiek egin beharko lirateke, nik uste, esan duzun bezala ez, modu konstiente batean, etorkizunan pentsatzen. Hau da, erabiltzen ari garena azken finean, egiten ari garena simboloak sortzea da, neurri handi batean. Nik uste dut historia beste gauza bat dela, eta arkeologo bezala mintzatuko naiz, eta pixka bat Maiek esan duena berriro hartuz, guk lehen erakutsi ditut hainbat dokumentu eta dokumentu horietan guztietan, zuk esan duzun hori ikusi da, ezta? Batez ere ikusi ditugu goi mailako jendeak, aristokraziak, monarkia, goi mailako elizakarguak, batez ere gizonak, naizka baina gaila hortitzaileen eta baina tiklo ere bai, baina, kasu horiek ere, emakume gutxi horiek, goi mailako emakumeak, ezta? Eta arkeologiak, zuk esan duzu, arkeologiak badu historia ezagutzen jarraitzeko gaitasuna handia, hain zuzen ere, ematen digulako aukera dokumentuetan ahotsik ez daukaten pertsona horien bizitzara hurbiltzeko. Hain zuzen ere, isilaraziak, errixe hori inoiz ere botere egoera batean egon ez dena, hori ere bizi izan da, horrek ere bere arrasto materialak utzi ditu paisaian, eta arkeologon lana, historianaren lana da, elementu horiek, ahots horiek gehitzea gure ezagutza historikora. Gero hortik aurrera, nahi balin badugu iruditeria bat sortu eta nahi balin badugu helburu batzuk finkatu etorkizuna pentsatzeko, nik uste korpusa ahalik eta zabalena izan beharko litzatekeela, irizpide horiek definitzeko orduan, fundamentuz egin dezagun, ezta? Nik uste dut hor bi gauza daudela eta orokorrean arrazoia duzu eta bat nator, baina ni ez naiz historialaria eta ni ez noa lekuetara historia hitz egitera. Nik noa iruditeria kolektiboa hitz egitera eta egia da ikurrak dira iruditeria kolektiboa. Eta zentzu horretan, argi daukat gauza bat, historia egin izan da, eta zuk zeuk erran duzun bezala, agindu izan dutenen aginduetara, betiko, ez dugu berriro errepikatuko, betiko zera, garailek idazten dute historia, eta agintzen dutenek idazten dute historia, dokumentuetan agertzen dena, zuzenera agintzen dutenek nahi dutena agertzen da, eta bestenaz faltsifikatu egiten da, ez? Zuk lehen erran duzun bezala. Eta arkeologiak ordea, horren azpitik dagoen beste zerbait ere eskaintzen du. Hain zuzen ere, dokumentuak idazteko aukerarik izan ez dutenen bizitza errekreatzeko edo berpentsatzeko. Bakoitzaren funtzioa norberak erabakitzen du. Eta, nik nirea erabaki dut. Eta zentzu horretan bai iruditzen zaidala, eta Maiek aipatu duenari helduta, gaur egun eta etorkizunera begira argi dagoena da, eraginkorrena dela marko komunikatiboaz jabetzea. Esan nahi dut, iruditeria kolektibo bat marko komunikatibo baten arabera eratzen da. Eta batzutan, edo gehienetan, marko komunikatibo horren iruditeria elikatzen dutenak dira egitura administratiboetatik kudeaketa egiten dutenek. Horregatik gertatzen zaigu azkeneko 40 urteotan Euskal Herrian oroar eta bereziki Hego Euskal Herrian bi iruditeria gutxi gorabehera sortzen ari direla egunerokotasunean. Eta horrek esan nahi du, Nafarroako Foru Komunitateko iruditeria bat sortu dela azkeneko 40 urteotan
elementu batzuk lehenagotik datoztenak, eta beste batzuk 1982ko foro hobekuntzatik datoztenak. Eta beste iruditeria bat sortzen dela Gipuzkoa Bizkaia eta Araban autonomia erkidegoari lotuta. Eta gainera iruditeria hori eraginkorragoa da eta importanteagoa da ziuraski iraganeko elementu partekatuena lehen aipatzen duena baino. Azkenean, pertsona bakoitzarentzat askoz ere importanteagoa da osakidetzara, ala osasun bideara doan, 1000. urtean ze gertatu zen baino. Hori horrela da. Gau, osakidetza eta osasun bidea beharrean gauza bat balego, beste elementuak partekatu oso importante bat izan nahi genuke, eta ez daukagu. Baina behar bada, bai lortu dezakeguna da, ekimenez, eta azken aldi honetan egiten dugun beste gozetako bat, esate baterako urte luzez bananduta egon diren mendi federazioen arteko elkarlana sustatzea. Urte luzez, Nafarroa garaiko mendi federazioa eta autonomia erkidegokoa daude, gainera normalean autonomia erkidegoko egitura horiek bereganatu eta patrimonializatu egiten dituzte Euskaldun guztiei dagozkigun kontzeptuak, hori horrela da, Eusko Jaurlaritzatik hasita, nahi dute Euskadi hitza bere garaian jadanik ezin da erabili modu unibokoan ekibokoa delako, eta orduan, importantea da, gaur egungo elementuak, iruditeria horretan gaur egungo elementuak sortzea eta berrelikatzea. Eta horretan, komunikabideek eta sare sozialek ikaragarrizko garrantzia daukate. Gaizkak aipatu dizkit ja maingururako neuzken puntu guztiak. Spoiler! Digresio txiki bat egin dezaketa, digresio arkeologiko bat. Lehen Xabierrekin hizketan aritu naiz eta aipatu dut azken aldian Arantzadetik aritu gara paisaien arkeologia hildoa lantzen, Astigarri berri buruz zerbait esan dut dagoeneko. Baina batez ere lantzen aritu garen hildoa izan da, erdi aroaren hasieran, gaur egun daukagun herri sarea nola sortu zen. Zeguk 11. mendean aurkitzen ditugu elizadoek, herriak aipatuta aurkitzen dugu ja paisaia bat eratuta, baina paisaia hori ez da beti horregon, eta badakigu adibidez erromatar garaian paisaia beste mota batekoa zela. Orduan, oso labur esan da. Ikusten ari garena da, Erromatar Imperioaren bukaeraren ondoren, 6. mendeko mende ilun, arian ezin ilun horietan, badagoela prozesu bat, zeinaren arabera, herriak osatzen joaten diren, gaur egun arte iraun duten herriak. Eta ikusten ari garena da, herri bat sortzea, ez dela bakarrik bizitoki bat eraikitzea, bizitoki bat ezartzea, kasu honetan Altzon Muño, Altzoazpi, ondoan alegia dugu, bizitokiak dira bien herriko elementurik ezagugarriena, baina ikusten ari garena da, bizitokien inguruan badaudela giza jarduerak sortutako eraldaketa asko paisaian. Eta ez duk badakizu, berriki Zigan baztanen ikusi izan dugu adibidez, Ziga herriaren sorrera 6. mendean lotutako antzela, baso erreketa masibo batekin, nekazaritzarako espazio batzuen eraikuntzarekin herri horien inguruan, lurralde bat definitzarekin, lurralde horren barruan bide batzuk eraikitzarekin, baliabide guztiatzeko metodo desberdinak eraikitzarekin. Eta Zigan bakarrik ez, gauza bere ikusten ari gara Astigarribian, gauza bere ikusten ari gara Izarnan, Gipuzkoan, toki desberdinetan ikusten ari gara, ezta? Eta azken aldian, eztabaidatzen ari garen kontu bat da, nola, gaur egun arte iraun duten herri hauen sorrera ulertzeko, oso tresna baliagarria den guk praktika komunitate egiten duguna. Hau da, ez ulertzea agian hainbeste orain arte egiten zen bezala, herri bat gauza monolitiko, gauza itxi, gauza komunitate ertsi bat bezala, baizik eta gauza desberdinak egiteko, jarduera desberdinetarako, helburu desberdinetarako bat egiten duten komunitate desberdinen gain jartze bezala. Badauzkagu nekazaritza egiteko esparruen sorrera eta mantenua, badaukagu abeltzaintzako bideen sorrera eta mantenua, badaukagu praktika funerarioak, adibidez hilerriak toki batzuetan sortzea eta ez beste batzuetan, eta hilobiratzea erritu batzuk sortzea eta mantentzea, badauzkagu elizak, funtzio espiritual batzuk betetzeko, eta ikusten dugu praktika hori guztiak gain jarri egiten dira lurraldean, baina ez dutela beti bat egiten. Eta horrek zer erakusten dugu pixka batzuk lehen esan duzuna. Hau da, agian ez genukela pentsatu behar gizarteak gauza monolitikoa denik, eta gizarteen barruan ere badaude topaguneak mobilizatzen dituztenak sektore batzuk, eta beste topagune batzuk mobilizatzen dituztenak beste sektore batzuk, ezta? Eta niri iruditzen zait, hau erdi aroan aplikatzen ari garena, oso baliagarria dela ere bai gaur egunera ekartzeko,
Eta pixka bat lotzen da zu aipatzen ari zinenarekin, ez? Eremu instituzionala izan daiteke, praktika komunitate horietako bat, baina baditugu gehiago. Eta historia garaikidean ere ezagutzen ditugu, gurean hain ezaguna den, auzolanak nozioa adibidez, ezta? Herrigintzaren nozioa funtzionatu duena parametro instituzionaletatik kanpo, lehendabizi diktaduraren garaian parametro instituzional horiek beste lortuta, beste koordenatu batzuetan zeudelako, eta diktaduraren ondoren agian sortzen ari ziren realitate instituzional horietatik gora goatzen dinamika batzuk bilatu izan direlako, ezta? Orduan, iruditzen zait, historiak erakusten digun hori, nola komunitatea sortzea berez ez den gauza bakar bat, baizik eta hainbat praktikaren gain jartzea den, gaur egun ere, herrigintzaren eta ekintza kolektiboaren ikuspuntutik, eta gero kafezean ez da betzen egun, ez da, ez belaunaldi desberdinek agian parametro desberdinetan ikusten dituztela dinamika hori, guzti horien gain jartzea izan daiteke komunitatea zentzu bat eraikitzeko bide bat, ez da, bururatzen zait, arkeologiatik ekarpena egiteko ideia bezala. Oso interesgarria da praktika komunitateena eta geruza desberdinena, ze hurrengo galdera egin nahi nuna zen, justu, nazioaren dimentsio hori edo, egon da diskurso bat oso indartsua izan dena nazioan dimentsioa, eta gero nazionalismo ikerketetan eta asko azpimarratze zen, garai postmoderno globalizatuetan dimentsio hori bukatu egingo dela, eta praktika komunitario horiek gehiago izango ziela maila lokalekoak eta gero maila globaleko. Ez dakit, da zuri egingo ditut Maili, diskurso horri buelta bat ematen ez ote zaionari dagoeneko gure gizartea, eta berriro ere ez otean ahi bueltatzen, baina lokala eta global horren artean batzen gaituen erdi mailako dimentsio hori, nazioarena, hizkuntzak eman dezakena, edo herritartasun konpartitu horrek eman dezakena, ez ote datorren bueltan alde batetik, gaur egun zilegi otean, horri buruz hitz egitea, eta ia ze praktika, ze tresna ikuste dituzun horiek irudikatzen, dimentsio horretan. Nik lehenengo gaizkeri erantzuteko uste dut, zuk aipatu dituzun iruditegi ez gain, instituzionalak, gaur egun aipatu behar dira Espainiar estatua, estatu batuak, globalizazioa pixkat horrekin lotuta, hori ere badagoelako gure iruditegian barruan. Eta galderari erantzunez, bai egia da batzuk aipatzen zutela globalizazio prozesuekin eta beste prozesu ekonomiko eta sozialekin, baina nazioen logika horrek ezakala zentzurik. Baina, nik uste tarri ikusten dela azkenengo garaietan, oraindik ere nazio estatua dela, egitura politiko onartuena globalki, eta indarra eukitzen jarraitzen da bera. Orduan, munduak nazio estatuetan funtzionatzen daren bitartean, marko hori den bitartean, logika duko da gure aldarrikapenak ere zentzu horretan bideratzea. Bai uste dutena da, aldatu dela nazioa bera ulertzeko modua, nazioa bera irudikatzeko modua, naziotasuna sentitzeko modu hori. Alde batetik, Europari lotuta lehengo, pentsatu beharko genuke zein nazio mota nahi dugun, edo ze estatu mota, segun aldarrikapen danguria. Mario Zubiagak idatzi dugu berrian zutabe bat aste honetan, eta aipatzen dugu gaur egun bueltatu direla nazio estatuak, indarra eukitzen jarraitzen dutela, bueltatu edo jarraitzen dutela indarra eukitzen, baina hiru ezaugarri dituztela bueltatu diren estatu hauek, eta hiru ezaugarriak dira. Lehenengoa da, inbertsioa egingo dutela, estatu hauek, inbertsioa egingo dute gastu publikoan, egingo dute militarrean eta gerran. Bigarrena da, gizartea kontrolatuko dutela, datuen eta kudeaketaren bidez, gizarte kontrola, eta hirugarrena da, babestuko gaituztela, edo dituztela. Nor babestuko dute, zein nazio komunitate, orduan Euskal Herritik pentsatu beharko genukena da, ze nazio sortu nahi dugun, ze estatu mota sortu nahi dugun, eta ze terminotan nahi dugunen estatu gintza bera. Euskal naziora bueltatu eta irudikatzeko moduetara eta bueltatu, uste dut, argi aldatu dela gure iruditegia edo nazionalismoa bizitzeko modua, garai baten esaten zen Euskalduna zala
euskeraz egiten zebana, bueno, hasieran Sabino Aranarekin arrasan oinarrituta ez, odolari jarraiki euskalduna zen, sortzia bizen euskalduna zitzuna, gero hori aldatu zen bizka bat, eta ia zen euskarari lotuta, langile mugimenduari lotuta, eta gaur egun aipatzen da, euskal nazionalismoa lotzen dugula demokraziarekin, eta erabakitzeko eskubidearekin, eta hala ere nik sakonduko nuke horretan, eta nik uste pentsatu behar dana dela, Euskal Herrian ditugula oso testuinguru ezberdinak, ditugula oso gorputz ezberdinak, eta orduan, testuinguru eta gorputz bakoitzetik oso ezberdin biziko dela naziotasun hori edo ez, eta horran, Xabier Etzainak aipatzen da, Ipar Euskal Herrian argi eta garbi oposizio zibikotik hurbiltzen dela gaur egun abertzaletasunera, osea, mugimendu sozialetatik. Orduan, egokitu behar da, edo egokitu behar gara, nazio irudikatzeko modu ezberdinetara, estatu gintza horretara, pentsatu behar dugun nora joan nahi dugun, nahiko estrategikoa da, lehen begun garitza egiten generazio ezberdinak mugitzean da, eta estrategia horrena ez, jakin marko dugun moldatzen, noren gana heldu nahi dugun, ze interes dauzen, espazio eta gorputz horietatik nola irudikatzen da, nik uste dut adibide oso handi badala, eta lorpen handiak egiten ari direla euskal nazionalismoan feminismotik ez, eta uste dut feminismoa bai dela, pixkat oposizio zibiko horri lotuta, momentu honetan mugimendu bat, ari dana erakartzen jende asko nazionalismora, neska gazten asko hurbiltzen dira militantziara eremu horretatik, eta hori izan daiteke bide bat naziotasuna ulertzeko ere. Ezagit bajunez oso urruti, baina... Ezagit norbaitek zerbait gehitu nahi du? Nik sinatu nahi dut. Eta hain zuzen ere, gaur egungo Euskal Iruditeria kolektiboa Europako markoan eta mundu markoan elikatzen bada hain zuzen ere feminismoak eskaintzen dituen erreferentzietatik, elikatzen baldin bada etorkinei harrera egiteko balioetatik, desberdintzen ari da beste olatu batetik. Eta zentzu horretan izan daiteke hain zuzen ere gutasun horren parte esanguratsu eraginkor eta gainera etorkizun jodei. Nire ikuspegitik interesgarri baterako bidea. Hasi gara hitz egiten iraganeko erreferentzia komunetaz, baina hori parte bat da. Importante izaten da, azkenean askotan hilotzen dut Alzheimerraren gaixotasunera, ez? Ohartzen gara, Alzheimerrarekin ohartzen gara, pertsona bakoitzaren memoria dela bere identitatea. Eta kolektiboekin antzera gertatzen da, kolektiboen memoria ere bada bere identitatea, baina etorkizunera proiektatzerakoan nahi den etorkizun horretarako bidean ze harrien gainetik ibili nahi dugun jartzea interesgarria da. Eta horiek dira maiek aipatu behar dituenak. Bai, justu iruditeria berritzea aigeala eta hor nahi bai sortze zaiten galdera edo interesa da demokratizazioaren bandera hau edo feminismoaren edo ertzetakoen ikuspegi hori integratzean hortatik ezin ote daiteken justu historia edo elementu konpartitu batzuen berrikuspena, berraldarrikapena ekarri eta horrek gaina ez dakit ni naizen zarata. Horrek gaina bai, ni naiz. Ez ni naiz uste. Bueno, ezin ote dun ikuspegi berri horiek, ikuspegi ez dakit nobesan aurrera koi horiek, ezin ote duten ekarri berrikustea gure iragana bea. Adibide bat jartzeagatik, Sira Crespo historialaria zait ezagutzen zuen, jakinen desente idazteu, eta guretzat Siraren ikuspegia oso kuriosoa da, ze beha dator Kataluniatik, hau da nazio gutxituen ikuspegitik, badator baita ere feminismotik, baina, bueltatzeanen gerra aurreko abertzaletasunera adibidez, ez du gure ohiko nazionalismoaren historia errepikatzen. Esate duna da, Sabino Aranak arraza egitezun, baina bazeon emakume abertzalen batzan mugimendu handi bat, arrazai etziona garrantzik ematen, eta hizkuntza praktikei ematen ziena garrantzia. Eta horrek ez ote digun ahalbidetzen gure beste genealogia bat ere egitea. Ez bakarrik aurrera begira, bai aurrera begira, baina ez bakarrik etorkizuneko elementuekin.
Bai, oza, ni pixale, lehenko puntuan esaten zeiatu nezena hori izan, zeiatu bargarela ertzetatik ere sortu diren beste iruditegiak, zekaro, ni orain aztertzen ari naiz eta orain sortu zait kuriosidade hori esaten, a ber, Euskal Nazio irudikatzeko modua ezin da izan bat. Euskal izateko modua asko dauzen bezala, irudikatzeko moduak izango dira, isa pertsona bezain beste. Orduan, hori historian zehar ere gertatu da, kontua ez dugula ezagutzen. Inbar dugu, jendea ari da, feminista asko ari dira egiten genealogia hori eta berreskuratzen hori, ez da izango hain erreza, ez delako gongo jaso eta inbeste dokumentazio edo inbeste informazio, baina ari dira lan horretan. Kontua ezagutu hori horretaz aparte ere, ezagutu beharko dugula gaur egun zenbat modu dauzen euskaldun izateko, nazioa irudikatzeko eta moduan hitzoiek erabili, modu estrategiko baten, iruditegi kolektibo hori osatzeko, ez? Iruditeria zai gehala, lehen zuen hitzaldietan biak atera dira, eta nik uste dut iruditeri, euskaldunen iruditerian beti egon dela tentsio bat, batzuetan alde batera asko desorekatze zen, eta beste batzuetan beste alde batera, baina zen gugea Europan edo munduan dagoen gauzarik bereziena, apologistek esate zuten garibaita hauek, tubalismoa, gugea jatorrizko biztanleak hemen, eta beste aldean badago homologatzeko, ez dakit, ikusi den momentu baten irulegiko eskuak eta berez dakarki, berezitasun bat, iraunduen hizkuntza bakarra, esatezun gorrotxategi. Eta aldiz, gero zuk esan duzu, erdi aroan, iluna, ez dakit, hemen etzan ezer gertatu edo oso antolaera, ez dakit uzertzeon, eta ikertzen hasteganen ikuste du Europako, mendebaldeko Europako lurralde antolaera arrunt bat, ez? Orduan, tentsioi ez dakit bizi izan dezuen zuek euskalduntasunei lotuta, normalitatez bizi dezuen, alderdi bat kenduko zenuketen derrigor, bietako diskursoak dion dielako. Irulegiko azternategiak azken urteetan jaso ditu milaka bisitari. Eta milaka zuetako asko segurezki. Bisitari horien artean gehien errepikatzen den galderetako bat da, baina hauek baskoiak ziren, ala erromatarrak ziren. Ez eta askotan ulertzen dugu, eta nik uste dut baita ere historialariok horrenik erabiltzen ditugun diskursotan ez dugulako askotan asmatzen gauzak benetan konplexoak direla azaltzen, ez? Zer da erromanizazioa? Ez, askotan erromanizazioa representatzen da ordezkapen prozesu bat bezala, ez hemen indigena zeuden, baskoiak zeuden, eta gero erromatarra izatera pasa ziren. Batzutan populazioen mugimendu fisikoen bidez, eta beste batzutan akulturazio prozesu bidez. Euskaldun izatera utzi eta erromatar bihurtu ziren. Edo beste batzutan kontrako argudiak eta egiten da, ez? Ez hemen erromanizaziorik ez da izan, eta beraz, erromatar imperioa baino lehenagoko usadio, kultura, hizkuntza, identitateak mantendu egin ziren. Nik uste dut, arkeologiak erakusten duguna dela gauzak asko zela nitzagoak dira. Zuk esan duzun bezala, azkenean pertsona bakoitzak bere memoria propio eraikitzen duelako, eta memoria horien guztien batura delako gizarte baten historia. Eta erromanizazioak erakusten dugu, eta irulegi zerbait erakusten baldin badigu, da irulegi suntsitu izan zen Sartoriar Gerroren garaian, hau da Iruñeko hiriaren fundazioaren aurretik, Baskoien lurraldea erromatar imperioan txertatu aurretik, baina irulegiko bizitzaren azken faseetan erromatar eragina duten materiala daude, erromatar armak daude, erromatar merkatuetatik mendebaldeko mediterraneotik datu zen merkataritza produktuak daude. Horrek erakusten dugu, lehenik eta behin erromanizazioa ez zela papateko kontu bat izan, baizik eta kontu luze bat izan zela, ez da? Hain zuzen ere, zuk erakutsi duzu, Larunbeko Arana adibidez ikusten dugu, eta beste hainbatetan, lehenengo eta bigarren mendeetan oraindik ere, euskal jendu izenak, euskal pertsona izenak badaudela, pertsona izenak pixkanaka desagertzera jortzen badut ere, Akitanean, ikusten dugu hirugarren eta laugarren mendeetan ere, oraindik agertatzen dela, ikusten dugu seigarren mendetik aurrera ere, batzuk behintzat mantendu egin zirela, berreskuratu, edo gontzak oso ondo, hipotesi desberdinak egon dituzke, baina ikusten duguna da, gauzak ez dira, ez bapatekoak, ez erabatekoak.
Eta ikuspuntu horretatik igual komentatu behar dugu erromanizazioa, ez da, ez ordezkapen bat, ez bikotasun bat, ez erromanizazioa, azken finean, harreman sare batean txertatzea. Harremanak batzuk ekonomikoak, beste batzuk politikoak, beste kulturalak, eta harreman guzti horiek, azken finean, badituzte ondorio batzuk, bertako populazioentzat, ez direnak berdinak, hemen edo hemendiko 30 kilometrotara, edo ez dituztenak erritmo berdinak jarraitzen. Hau da, globalizazioa da. Ez, eta gaur egun bizitzen ari garen globalizazioa ulertzeko nik uste dut baliagarria zaigula. Ni beti esaten dut, hemendikan 500 urtera etortzen baldin badira arkeologo batzuk ikertzera, Batzarren Muinoko aztarnategi arkeologikoa ondorioztatuko dute, segurazki ginela erdiak amerikarrak eta erdiak txinatarrak. Eta asko harrituko dira, aurkitzen baldin badute testu bat euskaraz idatzita. Bueno, agian guri ere antzeko zerbait gertatzen zaio, ezta? Zerbait egiten. Bale, pasako naiz beste gai batera, ja gaizerbeak aipatu duguna, eta lotura daukena, gaur egun ideien, kultura referentzien transmisioa nun eta nola egiten, ez? Hor, gaizkak jakinen idatzi izun, zoparen teoria orokorra, ez baldin baduzu irakurtzeko modukoa, eta bertan aipatze du gaur egun biziraun nahi baldin badu eta diskursoak produzitu eta erreproduzitu nahi baditugu pantailen dimentsio hori konkistatzea edo behintzat hor presentzia izatea zinbestekoa dela. Orduan galdetu nahi zuet, ia erreferentzia konpartitu horiek sortzea bidean gaur egun nola ikuste dituzuen pantailen aukera horiek, ia ezautze dituzuen esperientzia interesgarri batzu, edo oso astapenetan ahul nabaritze duzu. Ez da, zu beste gamitza. Bai, hori, zoparen teoria orokorra aipatu duzu, eta uste dut hemen egon nintzenean ere kontau nuela, ez da? Bai. Metafora bat da, azken finean, kulturen arteko harremanari buruzko, eta hain zuzen ere, garai globalizatzaileetan, gauzak nola funtziona dezaketen azaltzeko modu bat da. Zerto komiki bat egin nahi dut, komiki gisateatzeko behingoz, baina transmisioa da importantena eta difusioa da importantena momentu honetan. Azken aldi honetan Euskal Herrian sormena, sortzaileak egon badaude Euskal Herrian. Gure arazoa da gaur egun transmisiorako ezinbertzeko bitarteko bilakatu den pantaila horretan lekua edukitzea, ez? Eta oso datu oinarrizkoetara joanen naiz. Duela 25 urte Euskal Telebistak bereziki pantailetan zeukan lekua eta gaur egun daukan lekua. Horrekin nahiko argi adierazita dago dena, ez? Eta hori da zuzen ere, gure suaren gaitasuna, gure zoparen urlurrinaren ekarpena egiteko, ez da. Eta su hori da behar duguna. Gertatzen dena da, oso zaila dela, su oso ondia izatea eltze txikia daukazunean. Eta gu, berez gara eltze txiki bat. Berez gara eltze txiki bat. Hala ere, eta azkeneko hizkuntzalaritzan egin diren azkeneko tesia, Iñaki Urrebaso, ez? Eta ipatzen duen, hala ere, legokigukena baino gehiago egiten dugu, ez? Euskaraz esatera baterako. Gauden egoera diglosikoan eta alere egiten dugu gehiago, baina alere ez da aski. Eta egia da, gaur egun odeia elikatzean dago lafea. Eta odeia elikatzeko ekarpen egin behar dugu etengabe. Albezein bertze ekarpen egin behar dugu, gero odeitik adimen artifizialaren bitartez eta erortzen den euri horren parte esanguratsua, albezin esanguratsua ere, gure ekarpenaren parte izan dadin, ez? Eta hori da azkenean dibertsitate kulturalari eusteko eta hori bermatzeko biderik eraginkorrena. Ez dakidana da, ze puntura hartio gai izanen garen, gure txikitasunetik horri eusteko. 2000 urtetan, globalizazio desberdinetan gutxi gora bera gai izan omen gara. Zergatik ez orain. Uste dut herri honek historian barna eta gaur egun ere oraindik ere zorionez daukan indarrik handiena da bere hizkuntzarekiko
atxikimendu emozionalaren indarra. Eta lere gutxi duditzen zaigu, seguro. Baina nik uste dut horretan dagoela zergatik, Gorrotxategi botatzen zuen zergatik horren adierazpeni nabarmenena, eta hori azaltzen da noski euskaldunitzaren etimologiatik beretik. Baina, hau hipotesi bat da. Ez dakit teoria bat izatera iristen. Nik uste dut txikitasuna ez dela gure arazo handiena. Nik uste dut gure txikitasunetik oso gai garela moda berri hauetara edo struktura berri hauetara moldatzeko. Baina behar ditugula baliabide gehiago. Eta hori da guztiz lotuta geroko ataladan erakundetzearekin eta erabaki politikoekin, eta orduan, nik uste dut jakin behar dugula egokitzen pantailetara, behar dela inbertsio askoz gehiago telebista publikoan, bitu Kataluniako TV3ek zein material sortzen dituen, pelikuletan zein inbertsio itzen daben, eta hori Euskal Herrian ez dakagu. Orduan, nik uste dut arazo handiena hori da. Behar dire erabaki politikoak eta behar dira baliabideak egoera honi aurre egiteko edo horrentara moldatzeko. Ez bagara moldatzen arrisku handiak ditugu, ez? Globalizazio hori pantailetatik dator. Eta nire uste dut beste arrisku handi bat pantailetatik datorrena dela, pantailetatik eta besteleko askotatik, dela eskuin muturreko diskurtso bat, gure oso kontra datorrena, eta horren horrean jakin behar dugu antolatzen eta baliabideak behar ditugu bai edo bai. Nik adierazi nahiko nuke nire atxikimendu erabatekoa zoparen teoria orokorrera. Iruditzen zait oso modu grafikoan azaltzen duela nola funtzionatzen duten kultur transmisio fenomenoek. Eta mailerekin batera nik esango nuke nik arazo larri bat ikusten dudala suaren aferan. Ez da soilik zuk ETB aipatu duzulen, ezta? Eta aitortzen dut, nik tragoikola belaunaldikoan eta nik uste dut ETB bai izan zuela dola 50 urte rol handi bat, belaunaldi oso bat euskaldintzean, eta emaitzak begibistan daude. Baina ordutik, nik ez dakit ze puntuko baino jabe garen Euskal Telebistan desinbertsio prozesu bat egon dela planifikatua. Eta kezkatzen hau, asko kezkatzen hauen gai bada. Ze, erregintzak badauka gaitasun bat, elkarteek badute gaitasun bat, baina iristen diren tokiraino. Eta erakundeen aldetik ez badago hauspo bat, iruditzen zait, hor arazo larri bat badugula. Euskal Telebista adibide bezala beste afera batzuk ere aipatu banitzake, baina iruditzen zait hau bereziki sintomatikoa dela. Erakundeak aipatzen ari gehala, pasako gara beste arlora, ze ETB da adibide bat, osasunbidea eta osakidetza beste bat, izan daitekena, aglutinantea edo erreferentzia konpartitze dituna eta Euskal Herriko populazioa erreferentzia bateratuetara gerturatu dezakena, edo kontrakoa. 2, 3 edo 6 administrazio desberdinetan bere izi dezakena, ez? Orduan, estatus politikoa zen goiburua jarri dutena, eta hor badago, aipatu eta hasieran, oraintxe bertan, edo 2025 estatus politikoaren urtea izango omen da EAen behintzat. Ez dakit hori, eta naparrak eukita, galdetu nahi nun, ez dakit hori EAetik kanpo, bizidan integraziorako aukera bezala, estatus politiko berri honetan hitz egingo da lurraldetasuna 7 lurraldeak aintzat hartuz edo fragmentazio hortan beste pauso bat bezala. Edo bietarako aukera dagoen, zerek emate dituen beldurra eta zerek motibatzen zaituzten estatus politiko berri horren inguru. Handigazteko da. Uste hemen dagoen naparrak. Ez, migatik danak zarete, Kanpoan gelditu nahi baldin baduzu ez, hori ikus. Nik agian esan dezakedana da, ni Iruñan bizi naiz momentuan, baina berez Irungoa naiz, Irundarra. Eta nik gogoratzen dut, ni gaztean nintzenean, Irunek bazuela izaera bat eskualde buru bezala, bazuena erakarmen gaitasun bat, batez ere ekonomikoa eta soziala, instituzionala baino gehiago, baina niko gogoratzen dut adibidez, nire batxillergo egin institutuan, etortzen zirela Berako, Lesakako, Urruñako, Hendaiako, hainbat ikasle, gero
EHU-ra joateko asmoa zutenak, edo sinpleki Bortziketako herritarrak edo Malerrekako herritarrak beraien institutuen letretako batxiagorik ez zutenak, eta bazeukan Irunek pixkat eskualde buru izaera hori muga administratibo horiek gainditzen zituen neurri baten, ezta? Eta aldiz orain joaten naizenean Irunera, konturatzen naiz izaera hori galdu egin duela bat. Eta azkeneko urtetako dinamika izan dela gero eta gehiago, zentraltasun sozial ekonomiko hori galtzea, eta gero eta gehiago Irun bihurtu da lotegi hiri bat, Donostiako periferian kokatua, eta erabat erreferentzia Donostian kokatua duena, ezta? Oraindik gelditzen da pixkat muga faktore hori, nolabait ere Lapurdiko herritarrekin mugimendu bat sortzen duena, baina nik bai uste dut administrazioen arteko muga horiek, muga mentalak deitzen alditugunak, indartzen ari direla eta indartu egin direla azken urtetan. Ez dakizut nola bizi izan, estatus politikoan... Bai, nik bai uste dut estatus politikoan aurrera pausoek edo aipatzen dituzten, azkeneko kongresan aipatu zituzten hiru gai ez batzan nazio aitortza, bestetan lurraldetasuna, eta hirugarren erabakitze eskubidea, eta uste dut zentzu horretan bai direla autogobernuan aurrera pauso batzuk. Baina bai ikusten dizkiot arrisku batzuk ere, eta hori bat da lurraldetasunarena, eta uste dut diferentzia horrek sortu alda bela distantzia oraindik eta handiago bat Euskal Herriko lurraldeen artean, eta orduan horri begira, behar dugula inbertsio gehiago, erakundeon aldetik, kohesiorako eta inbertiu beharko dute, harremanetan edo komunikabideetan, garraioan, osasunean, hori denak kohesionatzeko inbertsioa egin beharko da, ez badugune gero eta urrunago egon. Eta beste arrisko ikusten dutena da, aurrera pauso hauek ematerakoan, gotea, heltzea puntu batera, onartzen duguna edo nahikoa iruditzen zaiguna, eta beraz, estatu batekiko aldarrikapen pultsio hori edo galtzea. Eta geratzea eskumen gehiagorekin, baina aldarrikapen hori gabe. Eta honi gehituko nion, eta guztuak batzutan ahaztu itxen jakola edo geratzen dela bigarren plano baten, baina erakundeek egin aldutena bide horretan oso garrantzitsua dela eta erabili behar dugula, baina aldi berean garrantzi handiak atera herri mugimenduek ere, eta beraz, inbertsio handia egin beharko dela, nik uste dut hemendik aurrera, gizartean eztabaidak pizten, politizatzen eta politika gaitasunetan irabazten, jendartea mobilizatzeko eta aktibatzeko ere, nazio aitortza da naziorik gabe, ez dakit zentzu handirik egiko nukeen, ez? Nik egin behar dut aipamen bat berriro ere Anakleto Ortuetari. Gure etxean Anakleto agente sekreto eta askotan ateratzen da. Anakleto Ortuetak 30. hamarkadan eztako biliburu horietan egiten zuen, lan historiografiko egiten zuen eta gainera editorializatzen zuen, hain zuzen ere. Eta aipatzen du hain zuzen ere momentu horretan Eusko Ikaskuntzaren bitartez eta osatzen ari zen estatutu bateratuaren gainbeheraren ondorioz sortuko zen autonomia erkidego Antonio Agirrek idatuko zuen Euskadi horren esaten zuen horrelako egoera bat onartzea litzateke ahondar en el barranco insondable que entre nosotros ha creado el imperialismo toledano. Horrelako esaldi bat botatzen zuen. Eta egia da, egiturak eta administratibo banatuak ditugun heinean, marko administratibo desberdinak ditugun heinean, marko komunikatibo desberdinak sortzen direla eta horren ondorioz iruditeria desberdinak sortzen direla. Hori, modernitatean nazio estatuaren bilakaerarekin egitate gutxa da, edozein estatuta. Eta hori gertatzen zaigu Euskal Herrian eta Hego Euskal Herrian, zentzu guzietan. Eta gehien kezkatzen hauena ez da bakarrik osakidetza eta osasunbidea egotea, horrela da. Gehien kezkatzen hauena eta hori aitortza dator. Azkeneko urte hauetan dudan zeregin nire ustez importantenetariko bat da, ezagunak eta lagunak ditudan politikan diharduten pertsona batzuei tarteka WhatsAppak bidaltzea. Tarteka egiten duena da, ikusita zer erraten duten da nola erraten duten, lagunak eta ezagunak ditudan kultura politiko desberdineko politikariei WhatsAppak bidaltzen dizkiet, publikoan erraten baldin baduzu, min egin dezakezu, zauriak sor ditzakezu, batzutan ere publiko egiten dute.
ja, nazkatutan egoen publiko egiten dut hori egia da. Baina gehienetan doa, mezu zuzena edo pribatutik. Eta da, egiturak eta administratibo banatu horrek sortarazten du korronte bat eta inertzia bat. Gauzak egiterakoan eta gauzak erraterakoan. Eta bereziki gauzak erraterakoan, relato politikoa osatzerakoan, relato politikoaren zutabe diren kontzeptu nagusietan. Kontzeptu nagusi horietako batzuk, guretzat, gure lurraldetasunaren ikuspegitik dira kontzeptu geopolitikoak. Eta gure kontzeptu geopolitikoaren prostituzioaren ondorioz daukagu, hein handi batean daukagun eskizofrenia kontzeptuala. Gure herria izendatzeko eta gure herria simbolizatzeko. Ze kontzeptu geopolitikoa dira, esan nahi dut, nintzete, espainolez, euskaraz, ingelesez, segun eta nork erraten duen, non erraten duen Euskadi, País Basko, Basque Country, Euskal Herria edo Baskonia, ulertu behar dugu gauza bat, beste bat, ala beste bat. Tamen jolas bat egin genuen duela 2 urte horren kontura, ezta? Eta gertatzen zaiena politikariei da, segun eta non diharduten, Euskal Autonomia Erkidegoan, parlamentuan, bozeramaile dauden batzuk, naiz eta teorian Euskal Herria ardatz diharduten, beraien ideologia eta ies egiten die. Ies egiten die eta Euskal Autonomia Erkidegoari buruz dihardute, este país. Nahi gabe, joaten zaie. Joaten baldin bazaia arazo bat, daukate edo daukagu helburu politiko jakin batzuen bila gabitzanok. Eta da, barneratu egiten dela banaketa hori eta jazta. Hori gertatu da kultura politiko batzuetan gehiago, beste batzuetan baino, baina guztietan gertatzen ari da. Guztietan gertatzen ari da, eta oso zaila da inertzia horri eustea, ze egunerokotasunak baldintzatuta dihardute, batez ere administrazioan dihardutenak. Orduan, batzuk bihurtzen gara PTT bat, jode, jazta berri honeka, bidaltzen horrelako gauzak, ez? Eta, batzutan nazkatu arte. Ni eta besteak, seguro. Eta beharria da gainera, Euskal Herria ardatz duten kultura politikoen baitan hori gertatzen dela beti Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa. Nafarroa garaian ez da gertatzen. Hori ere, horrela. Eta Ipar Euskal Herrian ez da ere. Bakarrik gertatzen da Gipuzkoa, Bizkaia eta Arabako politikarien artean. Zin da gizuet. Oso adierazgarria da. Zergatik, barneratutzen dutelako inertzia batean, beraiek direla osotasunan. Eta hori, arazo oso ondia da, ze etengabe ari dira banaketan, el barranco insoldable ari dira, etengabe, egunero, bere hitzekin sakan hori haunditzen. Hori Nafarroa garaian eta Ipar Euskal Herrian ez da gertatzen. Euskal Herriaren ardatza ez dago galduta. Politikari, kultura politiko horietako politikarien artean. Hor, soziologian eta badago kontzeptua nazionalismo banalena nola zoazen barneratzen, este paisek zer esan nahi duen, este hori berez adierazle huts bat danean eta esan dezakeanean, hau, Euskal Herria, País Basko, hitzek nola hartzen duten, segun kontestuan araba. Arazoa izaten da, este país erraten dutela, Euskal Autonomia Erkidegoari buruzko datuak bakarrik diren, hainbat esan ondoren, datua este país, ez, datu horiek dira bakarrik Gipuzkoa, Bizkaia eta Arabakoak, ez esan este país. Asmatu nahi baldin baduzu hori, herriaz gerri asmatu, baina, kontxo. Horrek adieraziko luke justu nola nazionalismo banal espainiarra barneratu duten, incluso, kultura politiko abertzale bateko. Gogoratzen naiz Ramon Labaienek bazula elkarrizketa bat, jakinen bertan argitaratu zala eta berak ere kezka hori partekatzen zuen ja, ez da 2008an, nola bere eskolako edo berak beste zun alderdi politikoko kuadro berriek naturalizatu zuten guztiz abia puntua zala banaketa administratiboa eta nazioa izatekotan geroko instantzia bat litzeken. Eta berak esarezu, nik etxean, nire kultura politikoan jaso dutena kontrakoa da. Nazioa zan lehenengo eta sortu ditugu struktura batzuk nazio hori indartzeko. Ez da kasualidadea lehenengo ETB-ren sortzailetako bat Labaien bea izatea ikuspegi horrekin. Hoi esan da, eta lehen Maik aipatu du,
badaude inertzia batzuk administratiboki, holako gauzak naturalizatzera eraman gaitzaketenak, batez ere EAen. Eta gero dago, edo egon izan da, kaleko pultsio bat, herrigintza mugimendu handi bat, horri kontrapixua edo egite ziona. Inkesta batzuetan, diskurso batzuetan entzuten da, kaleko pultsio hori jetxi egin ote da. Ez dakit zuek konpartitze zuen sentsazio hori. Eta, hala izatekotan, nundik ikuste zuen aukera, herria berraktibatzeko ikuspegi oso hori, administrazioak fragmentatuko ez luken ikuspegi oso hori berrelkartzeko, aldera potolo da, baina azkena, gero ia publikoa emango dugu, orduan. Gertzatxe buru. Gauza bat bakarrik erranen dut, gehiagitze egin dut. Nire ustez, kalearen parte bat pantailetara joan da. Askotan esaten dugunean pertsona batez hori ari da bere sofatik txiokatzen edo posteatzen, garai batean hori eginen zuen kalean, burbuila batean, txiki batean edo handi batean, baina kalean gehiago. Nik uste dut, ongi ikasi behar dugula kaletik pantailetara joan den jarduna eta plaza, pantailetara joan den plaza zatia, horretan nola eragin dezakegu. Baina hori horrela da, eta ez dut uste epe luze batean pantailek eraman duten plaza zatia itzuliko dutenik. Beldur naiz ez ote duten gero eta handiagoa hartuko. Eta hor nabarmena da aldea, eta honekin bukatzen du, hiri eta herrien artean. Herrietan, gero eta herri txikiagoetan, kohesio soziala handiagoa izanik, pantailetara doan plaza zatia ez da horren bertzekoa. Esan dut, mantentzen nik uste dut, eta ni hiri batean bizi naiz, baina iruditzen zait horrela, eta hirietan beti bezala anonimotasun askoz ere handiagoa den lekuetan, plaza zatia gehiago joan da, beti gelditzen direlarik, esparru militante oso zehatzak eta oso kontzientziatuak eta oso kontraesankorrak, hau da. Herrik auzoko dendetan erosi behar dugu, ze auzoko bizitza, auzoko ez dakize, auzoko ultramarinosa, auzoko, ostia, bihar etorriko zeit pakete bat Amazonetik, etxera. Auzokoa esaten duna, hurrengo egunean Amazoneko paketea jasotzen du etxea. Ea gure seme alaba, nik etxean bizitut hori. Eta kontraesan hori aurpegiratzen ditu, nekagoan letxegunera izera kartela jartzen aldezarrean auzoa, eta etengabe iristen dira Amazoneko paketeak etxeman Amazon edo binte edo nik zer daki. Baina, bueno, eta orduan erantzuten dizute, norberak beste batzutan erabilizan du zararekin. Eta, bost kontradizio baino gutxiago dogmatismoa da, ez? Eta, ez da. Ni pizkat positiboa izan denez. Venga, eskerrik asko. Nik uste berez pultsioa ez dela jeitsi. Nik esan nuke, gatazka armatuan ondorengo testu inguruan indala aldatu. Osea, akarri ditut hemen naziometroan 6. neurketan, 2008an izanean, hil zan bi galdera ezberdin. Eta batzan, independentziaren alde zeintzuk egongo ziren, eta horko datuak bai jeitsi direla ez, eta alde kokatzen zirenak dira, 25,6, eta kontra 1,43. Aldiz, galdetzen ziotenean, egoera adostu eta onartu batean, Euskal Estatuaren alde egongo ziren edo ez, 1,15,2 baietz esaten zuten, eta kontra 1,6,8. Horran, asko aldatzen da testu ingurua. Nik uste dut, eragin handia eduki da bera testu inguru politikoak honetan, baina ez dut uste pultsioa hainbeste aldatu da. Uste dut aldatu dela estrategia politikoa, eta horrek eragin da bela ere kalean. Aparte, pantaiak eta globalizazioa eta hori guztia. Eta gero, nola berraktibatu zen bigarren galdera, ezta? Nik uste dut egokitu barko garela 21. mendeko erronketara. Eta horretarako uste dut izan barra garela neko praktikoak, ez? Osea, uste dut pragmatismoa dela bidea. Ezkenean, nik aste egoeratik hitz egiten, ez? Prekarietatea, eskuin muturra, etxe bizitza. Nik uste dut hor
kolektiboan zerbait komunean lotzen gaituna, dala segurtasun sentsazio bat ematen digun zerbait edo ongizateari lotutako zerbait. Orduan, lortu behar dugu gizarteak ikustea Euskal Estatu bat posible dela, hobea izango dela, politika publikoak egingo direla, zerbitzu publiko duinak edukiko ditugula, inklusioa izango dela. Pixkat, praktika horretara lotuta uste dut joan beharko dela, hemendik aurrera aldarrikapen hori nahi badago pixkatza baldu edo jendea geure ganatu, ez? Gizarte sare zendu bat nahi badago bermatu behar dugu edo behintzat erakutsi behar diegu ondo egongo direla edo inbertsioa ekin behar dela hor. Ni ados nago esan dakoarekin.